beste hori uren gora bera kontu edala esaten dugu jente askok, baina nik inpuliagaz, bai emiteko, bai hasi batzeako, bai aurre batuteko, beti aditutzete ureri. Kinpulian, Bai. Gero besteari horren beste ez da dira. Orduan bestentzat ez da... Ez da besteantzako horren beste baina. Kinpulia da oso bat kamaran inberdagoena solo baino denporagio. Bai. Ataraten duzu Julionak hauen, eta urrengo martir arte deko sobeto esateko guaraietan espadatzue, kamara. Ondo konservaten da. Ondo konservaten diz. Bai. Eta kamaran gordeten zendu esan orduan? Kamara. Eta trentzata haitzen zendu esan, edo soltean, edo... Esan du trentzata haitzen duzu, bere bak. Bai. Bere etxiro politia bano dagoa. Bai. Politia baten dizela eta. Eta kinpule zer zuri eta gorri biek? Ez, gorri normalmente, eta gorri, zebolletea. Zebolletea erositen dute. Enaz kapaz nebere koiteko zebolleta landaria. Erosiketik izan dute ziete boka. Bai, ez da zuortetan, berdan. Erositen dute, horre, landare hori erosintzat, kinpule, zebolletean opera. Bai.